Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere Le Artibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albisten nabarmenak errepasatzeko. Gaur iraiaren 19 da eta zingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Galbaixo jaiak amaitu dira Mutrikun. Joan den asteko zapatuan hasi zen jaia eta martitzen erarte jaigiro horrek ez zuen etenik eduki. Beste behin ere Goitibera jaitxiera, soka muturra eta pinaztei eguna izan dira jende gehien bildu duten ospakizunak. Eguraldiak lagunduta herritarrek goigoitik ospatu dituzte euren jaikutsunak. Lau egun iraun dituzte orten Galbaixo jaiek, eta lau egunetan jaigiroa izan da nagusi Mutrikun. Domekako Goitiberen jaitxierak jendea erakarri zuen. Beste behin ere, Galbaixo gainetik jaizten ziren Goitiberak zerrezana eman zuten. Istripuak egon ziren nola ez, eta zaurituak ere bai. Baina aparteko ez beharrik etzen gertatu. Lehenengo sokamutoran ostera, lehenengo zezena utzi zegoen lokal baten barrura sartu zen kristala utziz. Zezena zauritu egin zen, baina sartu zen leku beretik irten zuen. Ostenantzean, gainerako egunak gorabera handi barik igaro dira. Galbaixo txiki egunean, marmitako irabazlea 100 eurotan saldu zen enkantean, eta hain zuzen hori da herritarrek hurrengo egunean jan zutena. Azken egun horretan, pinaztei egunean edo arrantzale egunean, jaigiroa moian egon zen, urtero modura. Eta pakito txokolatera bastuz Mutrikuarrek datorren urtera arte agurtu zituzten jaiak. Txapela burun eta ibili ondarrun izenburupean Ondarrako Zubizahar herri ikastolak punta-puntako jaia ospatu zuen joan den asteko zapatuan Ondarroan. Euskal kultura bultzatuz, egitasmo berriei aurre egiteko dirua biltzea zuen helburu ikastolak. Eta helburu hori bete egin zuten. Ekintza guztiak jendetsuak izan ziren eta orokorrean herri osoak jantzi zuen Euskal Txapela. Ondarrutarrak txapela jantzita ibili ziren zapatuan. Zubizahar herri ikastolak antolatutako txapela burun eta ibili ondarrun jaia Manuel Eluren ahozko bolandera eta irrintzi artean hasi zen Zubizaharrean. Momentu hartatik aurrera, txapela jantzita ekin zioten herritarre jaiari. Kale jiran ibili ostean, Alamedan zegoen txosnan estarriak busti eta mokadutxoren bat hartzeko aprobetxatu zuten askok. Bertso eskolakoen, bertsoak entzun artean. Bien bitartean, jaiaren antolatzaileak herri bazkarirako azken prestaketak egiten zebiltzan. Bazkal ostean, hainbat ekimenekin jarraitu zuten. Partxi zerraldoia, txapel jaurtiketa, zumba, dantzaldia, die izaioagaz amaitu zen jaia. Edo nola ere, ikastolak finkatutako helburuak bete ditu jaialdiarekin, eta ondorioz, pozik geratu dira herritarren erantzunagaz. Mutrikuko Zubiza taberna libre usteko eskatu duten mutrikuarrek. Eta horretarako agerraldia egin dute tabernaren aurrean. Libre epaiketarik ez lelopean, Espainiako Auzitegi Nazionalak herriko tabernen kasuan hartutako erabakia arbuiatu dute herritarrek. Oro har, sententziak irten bitartean, hilero ekimen ezberdinak antolatuko dituztela esan dute herritarrek. Zubixa libre usteko eskatu dute hainbat mutrikuarrek, herriko tabernaren aurrean egindako agerraldian. Libre dinamikako elastiko eta zapi laranjak soinean zituztela, uztailaren 30ean Espainiako Auzitegi Nazionalak herriko tabernen kasuan hartutako erabakia arbuiatu dute. Epai horren arabera, espetxe zigorra betetzera zigortu ditu herriko tabernen kasuan batasunan aritutako 20 mahaikide. Ez hori bakarrik, Euskal Herri osoko 111 herriko taberna ixteko agindua eman zuen, tartean Mutrikuko Zubixa. Epaia arbuiatzeaz gain, sententziak irten bitartean hilero ekimenak antolatuko dituztela azaldu dute Mutrikuarrek. Eta aldi berean, Madriletik egin diren akusazioak gezurrutsak direla nabarmendu nahi izan dute. Agerraldiarekin amaitzeko, Zubixaren ibilbidea beti gardena eta garbia izan dela argitu zuten. Lekeitioko udala Kabaroak gunearen inguruko erabakiak hartzera gonbidatu ditu herritarrak. Horrela, espazioaren antolaketa eta kudeaketa ereduak erabakitzeko 3 asanblada eta 3 ekintza egingo dituzte.
Eta herritarrei horietan guztietan parte hartzeko gonbitea egin die udalak. Izan ere, udalaren iritziz, herritarrek erabaki behar dute gune horrek edukiko duen etorkizuna. 3 asanblada eta 3 ekintza eramango dituzte aurrera Lekeition Abaroa gunearen antolaketa eta kudeaketa ereduak erabakitzeko. Asanbladak ikusgarri aretoan egingo dira arratsaldeko 7:00, irailaren 18an eta 25an eta urriaren 9an. Horrez gain, Abaroa gunearen etorkizunaz pentsatzeko eta ideiak biltzeko 3 ekintza antolatu dituzte zapatuetan. Lehena irailaren 20an izango da eta arkitektura puslea deituriko ekimenak espazioak antolatzea izango du helburu. Goizeko 11:00 Independentzian parantzan egingo da ekimena. Urriaren 4an berriz, gestioa marraztuz ekintzaren barruan, antzeko proiektuen kudeaketa ereduak ikusi eta Abaroa gunearentzat egokia izan daiteken kudeaketa asmatzea izango da helburua. Azkenik, urriaren 18an, Abaroa gunean bertan jai bat antolatu nahi da. Udalak gonbidapenak bidaliko ditu aste honetan etxerik etxe. Gainera, atzo aurkeztu zuten Abaroa gunearen bloga. Bertan, proiektuaren nondik norakoak, gunearen zehaztapenak eta parte hartzeko moduak aurkitu daitezke besteak beste. Lea Artibaiko 7. erakusleio lehiaketa martxan jarri dute. Egitasmoa Lea Artibai Garapen Agentziaren eta Lea Artibaiko udalen eta merkatari elkarteen laguntzagaz abiarazi dute. Lehiaketan parte hartu ahal izateko, eskualdeko establezimenduek gaur izango dute izena emateko azken eguna. Aurten gainera, lehiaketa berritasunekin datorrela esan dute antolatzaileek. Lea Artibai Garapen Agentziak Lea Artibaiko udal eta merkatari elkarteen laguntza zantolatutako lehiaketa erakusleioa duten eskualdeko establezimendu guztiei zuzenduta dago. Lehiaketan izena emateko azken eguna gaur izango da. 7. lehiaketa aldaketekin dator. Lehiaketarako gai konkretu bat jarri dute. Apainketa proiektu bakoitza bioberdea kontzeptuan oinarritu behar da. Bestalde, bozketa herrikoia egiteko aukera egongo da. Eta horrela, lehiaketan parte hartzen duten saltokietan bezeroek botoa emateko aukera izango dute. Azkenik, lehiaketan parte hartzen duten saltoki guztiek eskaparatismoari buruzko doako tailer bat jasoko dute, Esti Olasolo diseinatzaile eta dekoratzailearen eskutik. Sari banaketa urrian izango da, 300 euroko 3 sari emango dira, eta bozketa herrikoian parte hartzen dutenen artean, 100 euroko erosketa txartel bat zozketatuko da. Eta asteburuari dagokionez asteon orain arte ez modura Bilbora joko dugu. Izan ere Bilbon bi ondarrutarrek parte hartzen duten ikuskizuna dago ikusgai asteon eta datorren astean. Ikuskizun horrek Kabaret Chihuahua dauka izena eta bertan Iñaki Maruri eta Ugaitz Alegria aktore ondarrutarrak arrakasta itzela ari dira edukitzen. Ikusleek beraz azken aukera daukate hain ospe handia lortu duen ikuskizuna ikusteko. Sarrerak agortuta, zein ona, mundiala, eta bestelakoak entzun dira azken aldian Kabaret Chihuahua ikuskizunari buruz, eta aktore protagonistak pozarran daude. Iñaki Maruri ondarrotarrak ikuskizuna jaiotzen eta azten ikusi du, eta aktore legez parte hartzeaz gain musika zuzendariaren karguare badauka. Iazko Bilboko aste nagusian hasi ginen eta gutxinaka ikuskizuna ospeona hartzen joan da. Iazko irailean eta urrian ikuskizunagaz aurrera jarraitu genuen, eta hortik Gabonetara pasatu ginen. Gero, aste santuak etorri ziren, eta aurtengo udan ere berriro eskainiko dugu, azaldu du Marurik. Behin iraileko datak amaitu da gero, herri ezberdinetan Kabaret Chihuahuaren ikuskizun solteak eskaini eta beste proiektu bati ekingo diotela dio Marurik. Ikuskizuna behin baino gehiagotan ikusi dutenak ere badaude, eta horien artean dago Ugaitz Alegria bigarren aktore ondarrutarra. Ikuslegoaren aulkitik, teloiaren atzeko aldetik eta agertokiti bertatik, 3 ikuspegietatik ikuskizuna desberdin ikusten dela dio. Pertsonalki, bi ondarrutarrek ekarpen asko egin dizki ikuskizunak eta denaren gainetik ikusi beharrekoa dela esan dute. Gaur eta bihar esaterako ikuskizuna gaueko 11etan hasiko da, eta domekan 8etan. Dena dela, datorren astean ere ikusi ahalko dute herritarrek. Horretarako webgunean ordutegia kontsultatu eta sarrerak aurretiaz erreserbatu ahal dituzte.
Gaurko zausia izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei egingo diegu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburuan auki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera. Aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure